Egunon, eta ongi etorri maiatzaren 24ko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eskolako kontuen, eta gure eskolako kontuen berri emango dizuegu mundu guztiarentzat. ...2024 honetako, 28. irratsaio dugu gauze. Eta ohiko moduan, gaur ere hemen, gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan, Idoia, eta gaztetxoaben bide lagun, mikrofonen bestaldean, urduri dagoen, Jon. Goizeko 10:06 diren honetan, gaurko nere, ezazutari lanak egiteko asmotan, etorri zizkigu eskolako taldetxo bat. Gaurko txanda, lehenengo mailako, begelako ikaslena da. Egunon eskabotilak, nortzuk etorri zarete gaurkoan? Ara. Lier gaur txantxalari etorri zaigu. Eta, Lieren ondoan hor daukagu? Kaixo, ni Helene naiz. Hala ere, gelakide guztiok hartuko dugu parte gaurko irratsaioan. Baiola eta baiolat, eta nik maitatzen dut amaia, mundua gaizki egina da. Kolore eta gustu guztia, denontzat ez dira berdina. Beno, aurkezpena pasata, momentu iritsi da, gaurko, asteburuko eguraldia jakiteko. Gaur behintzat, eguraldi bikaina daukagu. Ba, zangaraia eukitzeko. Elurra? Esaten da bestiak? Nola ba? Leiotik begira, dena urdina ikusten data. A ber, zer esaten diguten gure bi meteorologoek? Iker eta Iden. Aurrera? Ez du eririk egingo, zartak egongo dira. Eta hogeita hiru gradu bitarteko temperatu egingo du.
Bueno, eta orain badakigula, eguraldi hona daukagula asteburu osorako, bazan garaia, asteburuare ondo harrapatzeko ostiral hontan tripa bete beharko dugu, ezta? Eta horretarako, gure hiru nutrizionista famoso etorri zaizkigu. Alde batetik Niko, Kadixa eta Rebeka. Niko, lehenengo platera gaur zer izango da? Lehenengo platera porru purea. Bigarren platera indio jarra Eta bostrea, Rebeka? eta postrea yogur. On egin, que bueno! Kanta ederrenak gaur egun entzuten ez direnak gure txikitako kanta ederrenak euskera ziren gehienak gazte herrigintzan desastre zure esku dagota oraingoz lakagaste pronto errepika eta foto hainbeste reggaetonta hainbeste reggaetonto ez dena beltza ez dena txuri bakoitza bere neurrian Ea ba, eguraldi honarekin, tripa ondo beteta, gure humoreak gora egin marko du, ezta? Hone etorri zaizkigu, hiru esatari berri, hemen kiston trafikoa dakagu, batzuk atea bestea sartu, eta txisteak kontatzera edo, norbait, etorriko zaigu orain. Ama, puzkarra pisatzen dute, Ez, lastana ez. Ups, orduan kaka egin dut gainean. Utsu, ama. Au. Animalia ornoduna, gizakiaren laguna, maiz ehiztaria eta laguntzailea zer da? Konturatu zareten bezala, hau etzan txiste bat, hau, asmakizuna zan. Gogoratu, hemen kanpoan egongo dela kutxa, zuen asmakizunen erantzun posibleekin, bertan sartu, eta ea, sarien nork eramaten duen.
Ea ba, a ber. Gaurkoan pixka bat nahastuta gabiltza, eta uste entzule batzuk despistatuta harrapatu ditugula. Eba, asmakizunaren garaia degurain, entzule guztiak, belarri guztiak irekita, prest, eta ea, baldakizuten, nor den, edo zein den, edo zer den, edo nun dagoen, edo zer gauza, Eba, kontatuko diguna. Aurrera, Eba! Animalia ornoduna gizakiaren laguna, maiz ehiztaria eta laguntzailea zer da? Zer izan ote da? Aitak oianetik egurra ekar. Su antzinatik gure etxeotan etxeko sua. Amak zaindu zuen arreta amor. Bueno, humorea eta asmakizuna pasata. Gure lehiakiaren ordua iritsi da. Beraz, Zumaburun eta Sasuetan gela guztiak atento, norbaiten txanda izango dela deia jasotzeko. Eta nola erabakiko dugun hori? Sorteo bidez, hemen dugu ruleta bat, eta
Ruleta libueta emango digu, ados? 1, 2, eta 3! Ruleta handia dakagu. Eta ruleta geratu da, 5 A, HH, 3 B, LH, 1 B, gelditu da. Bai, kaixo? Aizue, hello esan dane ulertzen duzue? Ah, ingleseko gelan zaudete. Ze gela zarete zuek? 3? C? Ah, orduan asmatu dugu, oso ondo, idoia. Deiarekin, bete-betean asmatu dugu. Aizue, zen zaudete, lasai, urduri, prest, ez prest? Nola esaten de inglesez hau? Are you ready? Yes or no? Aizue, eta irakaslerik gabe altzaudete? Libez dugu entzuten? Hello, good morning. Oh, vale, Oxfordeko azento hori hor dago, vale. Beno ba, hemengo LH 1 Beko gelakoak, 5 probatxo prestatu izkizuete, baina lotxatia direnez, nik esateko esan diate. Pixkat, ez dakit, lotxa edo, ez dakit zer dagoen hemen. Hemen 3 gorritu dira, estudioan. Ea ba, prestaudete orduan, LH 3C? Are you ready in the morning? Yes. And in the evening? Cri. Oh, my God. Let's go. Lehenengo galdera edo probatxoa. Aipatu 5 animalia ornodun. Denbora. Leoia? Bat? Errinozeroa, bi? Leopardoa? 3? Zaldia? Eta? 5 bat behar dugu? Tigrea. Oso ondo, 5 lortuta. Bigarrenera pasako gea. Apuntatu, neska mutilak hemen lehenengo agindute ondo, Bigarrena. Matematika. Zenbat da 7 bider 8? Berrogeita hamasei da zuen azken erantzuna? Bale, galetuko diet hemen lehenengo mailakoa zer dioten. Hori da ona? Asmatu dute? Zer pegiak hemen. Ez dakigu? Bale, batek uste du baietz eta 3 ez dakitela. Orduan, baiezko ontzat emango dugu. Oso ondo, bigarren proba ere, beteta. 3. Ea estarri horiek. Abestu eskitzuren loretxoa abestia. Ekin, nahi ezunean. Loretxo zer? Amigo, izenaz igual ez da zute ezagutzen. Goizero azken aldian, bakizue eskolantan abesti bat hartzen degula, eta behin da berriz, ez degula abestirik aldatzen. Nei asko gustatzen zaite, baina, eta ondo tortzen zaite, baina goizero, 9:00 abesti bat jartzen zaigu, patioti bueltan, 3:00. Agustu kolore. Ez, nik esan dizuet tituloa. Ea ba, Abestu loretxoa abestia. Goizero entzuten duguna sarterakoan, 3:00, patioti bueltan. Aralarko dama. A ver. Usted, ez zaigula ondo entzuten. Egin barre zutena da, abestu loretxoa abestia. Aralarko dama. Ja, baina segitu behar dugu. Mendian loretxo bat. Mendian larrartean aurkitzen da loretxo bat.
Ondo, earki, azkenean ulertu gea, oso ondo, 3. bete eta, joain, parentesi txiki bat irikikoet eta esango dizuet, nire bikotearen etxean, zoriona zuri abesten dugunean ez diatela usten abesten, oso gaizki abesten dutelako. Eta holakotan isilikon bar naiz. Osea, gaur, hemen abestu izana, guau. Eskerrik asko. Laugarrena. Bilatu 3. mailako zetarrak zegelatan dauden. Izan daiteke 3. A, 3. B, edo 3. C. Aizue, ze azkari bilizaten korrika gelaz dela. Daukagu gu, baina emango diogu gero 3Bkoai. Ez zaituztego harrapatu nahi genizuen falloarekin. Oso ondo. Zue dakazute, baino, ondoko belako pasako dizue segituan, ezta? Bai. Yes, okay, my friend. Beno ba, bosgarren proba edo galdera, ez proba, kasu honetan. Bosgarren eritxi gara eta hau azkena. Bikain aritzetik oso gertu zaudete. Ea ba, 5. Eta horrein bai mugitu barko zarete. Pasilloan, bilara egin eta arraunean hasi behar duzue. Aurrera! Ez dakit proba hau telebiztarako egokiagoa dan, edo irratirako, baina, bueno, aurrera. Lurrean, eseri, bilaregin, lurrean eseri horrela. Venga, eta horrela. Arraun. Venga, arraun. Bi, 3, 4. Bale, ba, biari dugu. Bale, ikuskari bat bialu dugu eta ontzat eman dugu zuen proba. Zorionak, bikain eritu zarete. Alde batetik denak entzuten aldia zue? Entzuten aldia zue? Zer? Bai, entzuten dira zue. Bikain eritu zarete, 5 probak ondo bete dituzue. Beraz, saio bukarerako abesti bat pentsatu behar duzue. Edo agian erabakita dakazute ja. Aralarko dama, horregatik ari zinaten lehen erantzuten. Vale. Neomak. Bai, zetak eta neomaken eguzki loreak. Vale. A ver, eguzki loreak, aralarko dama. Zein? Bietatik? Bakarra behar dugu, Zetak eta neomak atera duten abestia da. Bai. Zetak eta neomak ateratako abestia. Vale, aizue. Bikain eritu zarete, abestia ja bilatzen ari gara sari bezala jartzeko. Gero jarriko da bukaeran, eta bide batez, ongieta hori eman nahi digu berriz ere Liberi, egun batzutan gaixo egon dela, eta now is ready to teach you all everything in the morning and in the evening. Olako bat, izango az. Ongieta hori Libe! Agur! Eta hauen probak pasata gero, urgo txanda izango da, berriena pentsatzen dut, baino, ordura arte, musikatxo pizka jarriko dugu, aparatuak eta teknologiak usten digunean. Aurkitzen da loretxo bat, aurrian umetxo bat, loretxoari begira, loreak esan nahi dio, umetxo askan azazu, jaio naiz libre izateko, ta ez loturik egoteko, umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik,
arantzak kerendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu ugari bere fruitua. Beno ba, eta deiko hirugarren zeko ikaskideak agortu ditugu Arraunean. Gero Benito Lertxundi oriotarra etorri zaigu Arraun motelean, berak abesten duen bezala. Eta orain, lau ikasle Arin, Bizkor eta Bixi etorri zaizkigu albisteak kontatzera. Zer gertatu da gure inguruan, a ber? Orioko eskolako ikasleak balearen ibilbidea egin dute. Ordu eta erdi irauten du bibilbidea da. Azalpenak 17 hizkuntzatan entzun A ber, mikrofon hori zorratu zegoela pixka bat. Ontxe gaude bueltan. Hasieratik Gorka? Azalpenak 17 hizkuntzatan entzun eta irakurri daitezke. Beraz, animatu eta bisitatu Orio. Apa, Orio! Beno ba,
Orio gora, orio bera, gertuagore izango dugu berriren bat, ezta Lucia? Bai. Zabaleta bale auzoko festak datoz. Ara, hementxe bertan festak, Zabaletan! Inguruko herriko berrik izan ditugu, ondoko auzoko berrik izan ditugu, baina gelan ere berriren bat izango zen aste honetan, ezta, Konfi? Bai. Esan ba. Igerilekurakoaz proiektuarekin bukatu beri dugu. Eta zemos pasa dezute, igerilekuan? Ondo. Ondo, a ber ba, Lorea, zu zer diozu? Ostiralean bukatu genuen eta azkene egunean jolas librea izan genuen. Ara, eta jolas libre hori ze izan zen, uretan edo kanpoan? Uretan. Ke morro. Maitasunezko euri, maitatzen zaitu dalako, kantatzen dizut zuri. Guk elkarri zenbait kontu eta zenbait irriño, iruditzen zait gerala, ilargitan bilaino. Iruditzen zait gerala, ilargitan bilaino. Egunez bihurtzen gera, zutan ibixoriño. Elkarri begiratuta hasten gera kantari, orduan deitzen diogu maitasuna izeari. Orduan deitzen diogu maitasuna izeari, eta are jartzen gaitu firi-firi dantzari.
Eta jarraian, beste geletan zelan egin duten eta zer bidali diguten entzungo dugu. Sasoeta, eskolan, atea. Hasieran Xabi irakaslea leihotik begiratu zuen. Eta atea ama eta 10 atekume ikusi zituen. Gero, 3 mailako guztiak patiora jaitsi ginen. Atatxoa gertu ikusteko. Jarraian eskola ondoko basora eraman genituen denon artean. Eta bapatean txakur bat azaldu zen. Belturtu ginen ez atatxo guztiak hartu eta doge parkera eramatea erabaki genuen. Bidetik ginazela jendea behituta begira gelditzen zen. Azkenik parkera iritsi eta belardian ura ondoan atatxo guztiak eta ama askatu genituen. Haiek urietara abiatu ziren pospozik. Zegun polita. Pistak! Etorri zaigu momentua gure pertsonei eskutuaren pistak entzuteko. Adi, gela guztietan, bai Zemaburun, bai Sasoetan. Lehenengo pista, Erik! Mutila Mutila da. Bigarren pista, Xanti? Txanoa erabiltzen du. Txano erabiltzen. Ez du etxez. Txanoa erabiltzen du. Eskerrik asko, Xanti. Mutila da, Txano erabiltzen du. Hirugarren pista... Manga motzetan ibiltzen da askotan. Manga motxetan ibiltzen da askotan. Txano erabiltzen du, mutila da. Beste pista bat aritz, mesedez? Guk ez du. Gu inoiz betaurrekoekin ikusi. Ez duzue inoiz betaurrekoekin ikusi. Txanoa, mutila, manga motxetan. Oh, ez da arrexa, Are, pista bat, a ber? Ez da Tomas. Ez da Tomas, vale. Ander, beste pista bat, a ber, honek gehiago arritzen dugu. Realzalea. Ez da realzalea. Ara. Xanti, beste pista bat? Kirola gustatzen zaio. Ez da realzalea, baina kirola gustatzen zaio. Ez da Tomas. Mutila da, manga motxetan, Txanoa. Pista asko, baina ez da arrexa, Janire, beste pitxe... Ez zaio gustatzen errespetu falta. Ez zaio gustatzen errespetu falta. Pista hau nahiko da. Ane, bederatzi garrena? Sentitu, pentsatu, partekatu eta ekin. Hori esaten aldu askotan. Sentitu, pentsatu, partekatu eta ekin. Eta hamargarren pista, Ander, honekin bai? Denok elkarrekin kamiseta galdatzera. Denok elkarrekin kamiseta galdatzera! Non izango ote da? Mutila dala badakigu, Tomas ez dala badakigu, Txano arabiltzen du, magamutxa, betorrekorik ez ditu jazten, agien eguzitakoak bai, kirola gustukoa du, Bai. nik txapelik ez ikusten askotan, Eta betorrekoa badauzkat, ni ez naiz. Vale, ni eta Tomas ez gara, jazta, mundu herria fantasiako bakarrik. Seguro? Jarraian, aurreko asteko asmakizun eta pertsonei eskutuaren asmatzaileak nortzu diren jakingo dugu. Guazen kutxaren bila. Lagunduko diazu, Ander, kutxa hartzen?
Kutxa irekita hemen paper gutxi daude. Kutxa hontan, kutxa berdean daude bakarrik 4 paper. Bat hartuko dugu horrela eskutan. Sorteo, eta ara, kartulina moduko bat hartu dugu. Eta pertsonei eskutuaren asmatzailea, behintzat, saiatu dena, eta porrotx idatzi duena, zuzen dagoena, izan da Luis Jose, 5. B mailakoa. Zorionak! Nahi duzunean pasa hemendik eta saria jasoko duzu. Oraingoan, beste asmakizunen bila gabiltza. Kutxo hontan ere, ez daude paper askorik, Ea ba, naztuko dugu. Eta bat hartuko dugu, Janire laguntzen nahi zait. Hauxe, Janire. Ea ba. Egarki bilduta dago, hau. Paper biziklatuan, koloretan. Eta honek dio Hortzadarra. Eta zuzena da ere bai. Eta hau asmatu du 3. A gelako Alexia. Zorionak, nahi duzunean pasa hemendik zure sariaren bila, Alexia. Gogoratu, beti irratiatarian daudela bi kutxak, bat berdea eta bestea txuria. Eta bertan sartu ditzazkezue gaurko pistak ematen dizkizuten bai pertsonaia, bai gauza eskutua. Gogoratu, Berriro gogoratu gehizuet. Mutila da, txanoa erabiltzen du, mangamotxetan ibiltzen askotan. Ez dute inoiz betorkekoin ikusi behintzat bat begelakoak, ez da Tomas, hor esan dugu ni ere ez naizela. Ez da realtzalea, eta gitagian atletik zalea izango da. Kirola gustuko du, ez zaio gustaten respetu faltarik, askotan esaten mendu, sentitu, pentsatu, partekatutekin, eta bukaeran esaten mendu, denok elkarrekin, kamisetak aldatzera. Pixkanaka ari gara iristen saioaren bukaerara, baina ezin gara hemen di joan bizkotxorik eskatu gabe. Nola baita ere? Ez broma da, egin behar duguna da, zorion du gure laguntxoak. Eta lista luze bat daukagu hemen eskolan, eta aste honetan nor bete dituen urtiak, edo nor beteko dituen, badakigu. Beraz, Iker, aurrera. Lehengo mailako Kloe eta Aritzek 3. mailako Leia, Julen eta Lierrek 4. mailako Maxek 5. mailako
Sergiok eta Renatok. 6. mailako Danisa Alain eta Victoriak. Ilundik ane oso letra txikiak jarri dute paperean eta kosta egin zaie irakurtzea. Baina bai, zorionak handia esango dugu berriro ere. Ba, 2, 3. Zorionak denoi! Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Hemen dator 3. C mailakoen saria eta saioaren bukaera. Ondo egindakoa gogoratu eta gaizki egin ditugun guztik, ba, ahaztu eta zakarrontzira bota. Eta zakarrontzira. Beno, hemen egon gara Idoia mai lanetan, jonizketan, eta guztiaren atzetik aurrea eta atzea eta jendia ateratzen eta sartzen eta ez esaten duen bat. Ainara, eskerra berari bestela, haze jaia. Zutan jantzi zara nire bihotza. Eguzki loreak zuri begira dira, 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 Mila esker irratiaren bestaldean egon zareten guztioi, eta goratu, goizeko 10:00-tatik 11 kaldera gutxi gora bera, 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Ezazu irratiko kanalean beti gehitu zuela, bai zuzenean, bai irratsaio ondoren, nahi dezunean, nahi eran entzuteko moduan. Guztia zintzilikatu eta eukiko zute, eta bestela ere, Sasu eta gidoitxo sumaburu.eus atarian ere, bagaudela betirako. Mila esker!